dira. Bestalde, jo beharreko pieza derrigorrezkoak trikitixa eta fandangoa izango dira. Eta aukeratzeko edukiko dituztenak berriz, porrusalda, harina edo pupurria. Gaurko lana apaitzen, hemen aurrean ditugu, Julen Alonso, oriotarra, trikitilaria, eta Ainara Saizar Aiarra, pandero jolia. Txalo bero bat bera egintzat, mesedez. Gaurko txapelketan, 5 bikote izango dira, eta zozketak alatea dan bezala, lehenengo pareja lazkauti dator, eta txalo bero bat ikerzukia eta Neurri eta Bizkaiantzat. Atxaldeon.